Arratzalde hon, da etorri. Gaurko osoko bilkurako lehendabiziko aztergaia COVID-19 kutsatzeko edo edatzeko prebentzio neurri gisa dagoen hartzea hala badagokio. Osoko bilkura bateak itxita egitea. Komentatzea azkeneko osoko bilkuran Isidorrek komentatu zula pixatili eta ateakili egitea natala. Eta, pixat aztertzen egon idazkaritzatik nola bideratu eta honetarako zailtasunak ikusi dira, baina formula bat topatzen ari gira jakiteko, eta beteria forma zela egin, zegirikita izango galitz jendea etortzen jun, da azken ari izanez zurez, edo izena ematea horretik, edo horrekin horregatik izan zen. Eba dukazu... Ez horrela izan zen. Joan ginen konbukatu egiten ari ginen, horreko ginen horrekin. Claro, zean hori dago horrein. Eguneko iruro gaia. Nola egin dugu, zehazko dago. Orduan, izenak hartzen empirikoa gara eta zen dugu. Sekulako jarra da. Igual ditzako dugu, zen horrek ikusten da aldatuko dela, eta horregatik proposatu dugu, bateak itxita egitea. Kontuan hartu dugu, baina iruditzen zitzeko jaleo gehiago biltzea txarotasun honetan, edo horrego bezala batzaina bakarrik behatzi zuek, horregatik proposatu dugu. Horregatik pentsatzen hori dira, horregatik horregatik doala soluzionetan. Hori espero dugu. Artoka, jarri kopurua. Eta zena etorteana, ez da nuzuna. Stop, jardeteta. Ondartzen itxetan da. Ez da nire egin, Nire izan, ez da, aukera hori. Eta hori da, honena. Eguneko iruro gehiago, normak ez bari dortatzen batura. Sortaz onartzen dugu bateak itxitritea. Bigarren aztergaia aurreko bilkurei 2021ko apirilaren 29koa eta boskienak eta zilborroak onartzea hala badagokio. Bakarpenik edo iradokizunik? Hirugarren aztergaia alkatearen dekretuen kontrola. Zuen gaitza. Esan dut bezala da badaro dekretua, alkatearen dekretua, bitxeak lan adiraz, gehizien adiraz egitza eta persona barne regimena, ni batera bat egin eta berreunta baino dago politiko tekniko kontratuaren aldaketa. Hau da, neke jubilatu da, eta berak egiten zituen zenbait ordu harreran. Orduan ez dago inor, ordu egiteko. Enpresak egiten ditu ordu batzuk, politiko harreran. Eta neke beste batzuk egiten zituen. Neke zegotean, ordu horiek norbait egin behar ditu, nok enpresak. Hori egin nahi izateko kontratu handatu behar. Enpresa barruan. Enpresa barruan, egiten bazituen demagun 40 ordu, orain 40. Horiek idatzetan ditu behar. Egin duela eta beste zailago egin zaila. Besterik. Hogaren aztergaia, bihaleen enpresak kudeatutako 2021ko trafiko isunei buruzko alkateak ez duen kontrola. Irakizun alkateak.
Bosgarren aztergaia 2020ko aurrekontu orokorraren kitapena onartzea hala badagokio. Zira? Puntua onartzean prozedura izan da lehenengo alkate dekretuz onartzen da aurrekontu 2020ko aurrekontuaren kitapenaren resumen moduko bat edo, eta horrek boletinera bidali esposizio publikoa eta bidana pasado, tramite hori bukatzen denerako legez hurrengo plenoan dago honen informazioa emateko obligazioa da. Baina ez dugu aurretik ogasuneko batzordean, ikusi orduan uztaila hasieran ogasuneko batzordea ete duenean, hor pixkatea sakonago aztertuko dugu txosten osua. Baina izango ditzaketan tramitazio bukatzea eta ogasunean dut tratatuko. Lo que hemos dicho antes un poco, que nos interesaría y nos gustaría que todos estos temas se pasasen por la Comisión de Hacienda para ser todo más abierto, que todos tengamos conocimientos, teniendo en cuenta que va a pasar así, a las primeras aprobaremos, asegurándonos de que va a pasar por la Comisión de Hacienda. Sí, nosotros también vamos a aprobar. Sí, estamos en punto de aprobar o no aprobar, pero bueno, un poco puntualizando lo que ha dicho Pedro, pues sí. Pasarlos por la Comisión de Hacienda, si bien los números globales, si lo sabíamos, si se deben trabajar en marzo, estos números debemos ser más en profundidad y creemos que puede pasar sin problema. Hortaz hau bat izolatzen dugu. Zigarren aztergaia 2022ko abuztuaren 16a San Roke tokiko jaiegoa izatea adostea hala badagokio. Iradokizunik edo. Hortaz hau bat ez. Zer? Zazpigarren aztergaia, gizarte zerbitzuen arloko elkarteei diru laguntzak emateko oinarriak onartzea hala badagokio. Batzordetik pasata eta pixka bat idazkaritzen dire ikusitaz zuzen zegoku proposatzen genuen edo, araudia, pixka bat da orain arte ematen zaren diru laguntza batzuk, arautzea, pixka bat eragile horiek, elkartu horiek ere, dokumentazioa eta zerren baitan ematen zaien diru ere, pixka bat, regulatzen da. Batzordeko eta irizpen ere jaso duzue, gaur hori ditzen ematen zaio, bidea hasiko du eta Nosotros también estamos a favor de la comisión y vamos a aprobar. Hortaz, hau bat esonatzen dugu. Zortzigarren aztergaia Gipuzkoako lurralde historikoko haur eta gazteen sustapenerako erakundearen arteko sareari, gaztematikari, atxikitzea, onartzea hala badagokio. Labur gisa eta lehen aipatu dut tokiko gobernu batzordean, eman azarren
guztiaz gain, labur biltzen da paragrafo baten pixan, indikan nola doan atxikitze justifikazioa eta hala dio. Gaztematika sarearekin lankidetzan arituko gara, eta sare osatzen duten entitate desberdinek egiten duten lanaren onurak jasotko ditugu. Erreferentziazko markoa, eztabaidarako eta elkarrizketarako hainbat gune, baliabide, gaitasun eta prozesu bateratua, aholkularitza teknikoa eta bide laguntza, lurralde mailako plan komun bat, arloari buruzko ezagutza, jakintza eta prestakuntza, diru laguntzak, lurralde mailako programak, proiektuak eta kanpainak eta da. Oso positiboan baloratzen dugu bertara atxikitzea eta zuen onespena baldin baduka, baloratuko duke. Hau batez hortaz. Bederatzigarren aztergaia, LGTBI harrotasunaren nazioarteko egunari buruzko adierazpen instituzionala onartzea dagokio. Akizunez badatorren astelehenean harrotasunaren nazioarteko eguna da, eta adierazpen instituzionala partekatu honen aurreko astean edo zuekin, eta tokiko gobernu batzordean ere begiratu dugun irakurri dut. LGTBI harrotasunaren nazioarteko eguna, ekainak 28. Estoneko gertakari ezkeroztik, 1979an gertatu zian, ekainaren 28an LGTBI harrotasunaren nazioarteko eguna ospatzen da. Borroka disidente luzea eta egindako lorpenak ospatzeko eguna. Baita eskubideen eremuan aurrerantz egiteko falta den guztia aldarrikatzeko eguna ere. Eskubide berberak dituen jende askaren gizartea izateko, sexu desioaren orientazioagatik edo genero identitateagatik berezkeriari gabe. Krisi sozioekonomiko larria ateko dugunean, goroko diskursoak eta erasoak areagotzen ari dira. Eta LGTBI pertsona askoren bizi-baldintza orokorrak prekarizatzen eta okertzen ari dira. Batez ere, bereziki zaurgarriak diren kolektiboenak. Haren transpertsonak, egoera administratibo irregularean daudenak, arrazionalizatuak direnak eta bar. Erakundeetatik pertsona guztientzako eskubide guztiak bermatzeko erantzukizuna dugu. Eta bereziki zaindu behar dugu LGTBI bezalako kolektibo zaurgarrienek eskubide horiek izan ditzaten. Aitzakiarik gabe politika eraldatzaileak eta baliabide nahikoa bermatu behar ditugu, gure udalerri eta herrialdeetako LGTBI pertsonen beharrei eraginkortasunez erantzuteko. Krisiaren ondorio negatiboak iraultzeko premiazko politikak eta sexu orientazioagatik edo genero identitateagatik mendekotasunik eta hierarkiarik gabeko gizarte eredurantz transizioa gauzatzeko aukera emango diguten politika emantzipatzaileak. Euskal jendarte errespetuzkoago, justuago, duinago eta askeago baterantz aurrera egiteko. Aurten ere, ekainaren 28an aitortu nahi dugu LGTBI kolektibo eta pertsona ugariren borroka luzea. Eta horregatik, kasu honetan Debako udalak honako konpromisoak hartzen ditu. Aurrera begira, LGTBI pertsonen aurkako indarkeriaren aurrean erakundeen koordinazio, arreta eta erantzun publikorako protokoloak diseinatzea eta abian jartzea. Administrazio formularioetan LGTBI pertsonen eskubideak bermatzeko asmoz aldaketak egitea binarismoa gainditzeko. 3. Beharra denean, haurrak eta nerabe transexualak babesteko neurriak ezartzea. Bereziki, transexualitatea barne hartzen duten heziketa prozesuak gizarte eta hezkuntzara eginekin. 4. Sexu eta genero disidentziaren gaineko prestakuntza prozesuak bultzatzea, langile publiko eta politikoentzat bereziki jendeari arreta emateko eta gizarte eta hezkuntza esparrurako. 5. Sentsibilizazio kanpaina feministak egitea, egungo testuinguru sozialera egokituta, epe labur, ertain eta luzean, sexu genero dikotomiari, heteronormatibitateari, sexu orientazioaren eta genero identitatearen adierazpen aniztasunari, eta eremu ezberdinetan LGTBI pertsonenganako indarkeriaren eta diskriminazioaren adierazpen eta forma anintzen buruzko kontzientzia kritikoa hartzea errazteko. 6.
Aurrera begira, zaintzei buruzko lan-ildoak aktibatzea ikuspuntu feministatik eta LGTB ikuspegitik. Zaintza sare komunitarioekiko, kolektibo feministekiko, LGTB kolektiboekiko eta beste gizarte eragile batzuekiko lankidetza sustatu. 7. Beharra suertatzen denerako, indarkeriaren biktima diren eta egoera oso zaurgarrian dauden LGTB pertsonentzako harrera espazioak sortzea. Arreta psikosozialeko, ekonomikoko, hezkuntzako eta bizitokietako zerbitzuak integratuz. Adin gabe, migratzaileen transexualen berariazko beharrak jasoz. Gainera, herritarrei egiten diogu datorren ekainaren 28-aren bueltan antolatutako ekintzetan parte har dezaten. Joitziarren, 2024 ekainaren 24. Datorren ekainaren 28-aren bueltan antolatutako ekintzak igandean izango dira, batetikan mural eta bankuen margoketa, goizuka martatik aurrera, aldatxe.iaren kanpokaleko gun hortan elkartuko gara, eta eguerdian ordu batetan elkarretaratzen ingo da hemen koluen beratan. Animatzea, ez du da, no pasartza. Ez bat da guletzen dut, hau bat isonatzen dugula. Margarren aztergaia, eskari eta galderak. Voy a hacer entonces la comisión de gobierno con preguntas por mi pregunta o las peticiones que las comisiones de orgánico personal, sobre todo, y atienda que se hagan reuniones, o sea, que se celebren esas comisiones porque no celebrar esas comisiones nos trae, yo creo que nos puede retrasar el funcionamiento del ayuntamiento en algunos temas en concreto. De hecho, ya os he dicho que en los decretos de la alcaldía la mayoría son relativos a la mayoría de los puntos son relativos a estas comisiones y las preguntas que os vamos a hacer también son relativas a estas comisiones. Pero la idea es pediros, como ya os he pedido antes, que tanto la comisión de organismo como la personal y Hacienda que las celebremos sí o sí. Y luego la primera pregunta es a ver si la fecha del cementerio, ¿cómo vamos a dar? Zu bota galdera, bai, bota eta erantzun. Quiero llegarle caldera, o sea, la segunda es las viviendas tasadas, las sus situaciones de momentos. Adibidez, horretako barako bateriak hori, nola hor estudioa uste egin duzun duena, ez da egin nola virtual. Gero, baita ere, Artzalako bidea, eta Ilarrikako bide hori, nola hor. Beste kasetan gara, badakigu ez da lehengera, eta bera alternatibarik bilatu dezuen, lantauta dakazuen zerbait, eta badabeko piztakin gozo behar, nola hor duzutu. Tengo dos preguntas, una coincido con lo que ha dicho Pedro, que es simplemente señalar que la celebración de las comisiones las tenemos que programar de modo sistemático, sobre todo pues, en el organismo de creación interior. Y luego ligado a esto, pues bueno, tenemos algunas dudas, sobre todo ligado con el urbanismo, de esos temas que se han ido quedando atrás y que se podían haber tratado en esa reunión que aparentemente no teníamos contenido. Una es la modificación de las nuevas funciones de los SIO. Se trató de la Comisión de Urbanismo el 11 de mayo de 2021 y ahí se plantean una serie de modificaciones al proyecto. Seguir con pues, una serie de modificaciones fijándose en aspectos o criterios que ya entendía que iban a mejorar pues, la habitabilidad del barrio y la vida, ¿no? Pues, la mejora de las bicicletas, los peatones, la mejora de la conexión con astillero, el recibimiento al barrio, limitaciones de circulación, equipamiento,
ayuntamientos, y comentó que no se proponía ninguna modificación al proyecto sustancial, de manera que no había que pedir de nuevo los permisos a ETS y a las administraciones. Entonces, fijó un periodo aproximado de 3 meses. Nos queríamos saber cómo está ese asunto, si se ha avanzado o no se ha avanzado, para pues, intentar darle salida a este tema que tenemos ahí parado. ¿Vale? Y el otro era un tema bastante antiguo que lo tratamos una vez en el pleno, que era el tema de los pisos turísticos y las licencias. Se trató el tema en el pleno del 17 de diciembre de 2020 y aquí, bueno, nos vamos a trabajar en la adaptación del plan general o una modificación parcial de ese plan general, y se trató de una comisión de urbanismo, pero después no sé si ha habido más avances, porque ahí había varias posibilidades, que era tratarlo en bloque, pero no sé si había avances. Como el periodo que fijamos ahí eran de unos 2 años, a ir anticipándonos y si tenemos que buscar cómo preparar ese modelo de explotación de pisos turísticos, cómo lo vamos a delimitar, que sea sostenible, que no se nos dispare, pues para empezar a avanzar en ese tema. Creo que es un debe que tenemos y quería saber cómo está. Y en principio eso es Hasiko naiz. Hirigintza eta pertsonaleko batzordeari dagokionean, eta aurreko subkurrikulako aginduaren ekarpenaren analitikan, esan ez daukate esateko azkenean, nik galdetu nuen ea beharrezkoa zara, baina bai da egia, gero bilera ospatzen diren beti ertetzen dira gaiak, eta gure jardun arrunterako asko zer hobeto dela behartan hitzitea, komunikazioa egatzen dalako hortaz arrazoi ematen dizuet, eta egingo dugu, tokiko batzordeak ingun bezala, zike zegoena da arrazoia. Hilabeko datari dagokionez, azkenengo hilerriari buruzko batzordean aipatu ziren pixat ze lanetan daukago administrazio horrekorako teknikaria hortan buru belari lanean, eta horrezain basalitasun ikuste ziren zegokion data betea izateko, baina horixe, astelehenean berriro batzordea dituko dugu, eta bertan argituko digute pixat egoera hortan zertan da. Bigarrena, etxebizitza tasatu dagokionez, azkenengo batzordea pixat itzindakoa analitika, hor dago beraz izan tritiko bat, etxebizitzetara, imaginatzen den jasoko zen dutela gano, emagunadu nogariteko sondeo da herrian interesa izan dezake tenei zuzendua jakiteko gehien bat, zentzu dian ze eskari egongo litzateke, nahiz eta gero udalari dagokion hori hartzea, baina nogariteko zagutzerkitzea. Orduan, apuntu horretan dago, jarri gendu webgunean partzelaren salmentarako hitzarmenaren zirriborroa herritarrak eskura izan zezaten eta norbaitek iritzia plazaraturiko balu horren inguruan transparentzia gehiago gisa, eta behin hori epe hori garota formalizatu egingo duke hitzarmen hori eta hitzarmen horren bitartez, partzelaren salmenta egikarituko litzateke eta bertatik abiatuta etxebizitzak eraikitzeko eta sorteoak eta bar egiteko prozedura guztia. Hirugarren galdera, zogoza dago Paselukuaren beste estatua dagoen mirado hori, bertan sojengo hori bat zegoela ikusi izan, pentsatzen denuna baino handiagoa da, orduan hori aztertu zen bere momentuan, baina hainbat zenterasun tekniko medio ez dugu topatu oraindik zein den interbentzio egokiena. Hasiera baten pentsatu zen pixat altzatu, bete, baina ikusi dugu hor suma handia dagoela ondabetaraino, betikan ikusi dagoela horarteko zehar teknikoki, itxi nintzen momentu misionalean, uste dugulako interbentzio azkara edo simpleago izango zelakoan, baina azterketak hainbat zenterasun erakutsi zituen, horrein ez da. Baina, bideoan bat begiratzen nahi da, aztertzen nahi da... Bai, uste dut ingelan pentsatuak dira, zula dira. Eta esan da, esan.
errepidea Aldundiko hitzarmenaren zain daude, oraindik. Azkeneko galdetu genuen, eta orain abestekin eskari hori egitea, errepide zuzendaritzari eskatu diogu idatziz, berriro mesedez, hitzarmena helarazteko eta honela guk eizbekena martxan jarri izateko. Kaseta beltzari dagokionez, orain bertan ezingo dizuke erantzun bat eman. Kaseta beltzatik gilen hor ukoen genion, konzesioari orduan hori kosta zemana. Orduan ez dakago inongo eskumeniko. Ukoen genion edo zer egiteari. Ez, alternatiba bat ez dateman. Nola ezingo da nahi izatu, ja hori kontatzekoa, beste nun betxe alternatiba. Bueno, hor, uste batzara, behin berkontak komentzatu dagoa, uste dute jakina da. Bere garaian, Antxonek, Neronek ere zuzendaritza, portu zuzendaritza Donostien Napoleonitza egin bizita, eta bertako ardurarekin hitz egiten, abixak komentatu den du, gure portua txikia izanik ere, portua izanik ere, bertan nolabaiteko kutxaren bat kokatzea, handitzea, bere garaian uste zeuden lehentzaldian zehar aztertu zala, eta orduan horrari negoziaketa baten ikusten hainbat limitazio daude hor espazioarekin, esate zuten igual parte bat handitzea bai, orduan izango da baliabideen efizientzia bat txertatzea, bertan zerbitzu hori emango duken, nolabaiteko azpiegitura bat egiteko. Eta pendiente gaude, bizita batekin, edurne gainak ingo diguna, hitzartu eta dugu bizita hori, etorriko da, ikusiko dugu bertatik bertara, ea zerbait egin daiteke. Bipeak egin nintzen, edurne gaina da Euskal Kirol portuetako zuzendaria, eta bera begionez ikusten du, baina aztertu behar da, bertatik bertara egin daiteken egingarria da, ez. Horrega da, zoa ikusten zunbera zerbidun horretan, erabilpen asko maten zaioa, portukoa, gehiago arraundunia sortu nahi da, erabiltzaile asko egiteko dira teatralua, eta hori ikusten du behar zitazuna. Zigarren galdera, pistei dagokiena da. Kasu honetan, lehentasunen zerrendan dago, azkenien idazkaritzarik esleipen kontratu eta barrak kudeatzen dira. Beste lehentasun batzu daude, eta oraindik ez gira aliatu hortan, puntu hortan daude azkenean kontratu handia da, hori esleitzea dagokigu, baina hori zerrenda honetan ez dago gurenean. Hor zerrendan den bizi dago luzarako aterpea, ondoren etorriko da Lotazarako argiteria, eta ondoren etorriko da Padel Piztena. Eta Padel Piztenen inguruan, egina dagoena da estrukturaren informe teknikoa egina dago. Zero behiratu behar da, pixuakin eta edutxiko dioan, edo marazoik egon daiteke. Hori egina dago? Hori egina dago. Eta resultatu zer? Ez dakit, resultatu hori eman batzaile enpresakuei eta enpresakuek aztertuko duten, beraiek dituzten baliabideekin egin daiteken edo ez. Baina, zerrendan dago, baina beste lehentasun batzu daude eta iritsiko da. Nioke egindako dauderi, batzordeak urtatzeana, azaldu dizure. Bigarren ozioko araboi dagokionean, niko horretxe bertan ez den denen buruari ikusten azaldutako ari azalpen teknikoki ganorazko bat emateko. Eta uste nire erantzunak izango diezkela, batzondera etorri zidaten berdineko da. Zailo bat edo artikula arkitektuak azaldutako parametrotan, hainbat aldaketa egitea, sozialki batez ere, aztertu dut, sozialki bizigarriago, auzo izaeragriago, eta azkenean auzo bizigarriago bat egiteko eta ez etxe bizitza bilaketa bat. Pandemiak ere erakutsi digun rakontako bat hori xeren izan dela. Eta, espero dugu planteamendu horiek kontuan ekita, eta horiek eginak izatea, baina honen txerretan ezin zehaztarazun gehiagorekin izango.
Guarren etxebizitza turistikoei dagokionean, puntu berdinean gaudela da. Gure arauek diotena gauza bada, ikusten dugu alor pila batetan, kasu bat Orzio etxeetan aipatutakoa, eta besteak beste, eta horren mugatzen gaitu, hor erronka bat daukagu igintzatuako plan orokorra berri bat landu eta onartzeko, eta horren baita txertatuko dukenik, hala ere lanketak egiteko eta alternatibak lantzeko erabateko prestutasunakin. Baina denboraren zugaipatutakoa denborak ez du errezten, nahiz eta eskatzaileek haien agendan hor dago, gurean guzti hori erabaki txiki bat edo dana makinaria osoaren mugitzea dakar, eta landa eremuan aipatzen dena, plan territorial partiala emetzaten dut ere, hor daude legeri zetesatu balitzinako, baina bai urte desente pasatu dira araudi guztiak onartu zianetik, eta horrek, kasu askotan, zaintzen du horren mugitzea eta erabakiak erreztasun gehiago sortu izatea, unean sortzen diran arazo edo eskari hori erantzuteko, baina bai, proposamena lantzeko eta aukera eta alternatiba lantzeko, hiru arazoik ez. Sí, por entenderte, exactamente no sé si se ha avanzado, porque el proceso era largo. Más que nada, quería incidir en esto y dando a la celebración de la Comisión de Urbanismo para trabajar estos temas. Como previsiblemente son procesos largos que en el mejor de los casos se anticipaba 2 años, tenemos una situación un poco sin resolver. Afectados, un informe de autoridad de la competencia que nos insta a modificarlas. Entonces, simplemente es saber si se han dado pasos, porque las fechas que he dado son del 17 de diciembre. Han pasado 6 meses, entonces, para que no nos vaya pillando todo otra vez, empezar a poner en la agenda del urbanismo, pues estas veces que decimos que no hay temas, pues empezar a trabajar, no sé si estas cosas, no con las prioridades, pero por lo menos sí meterlo en la agenda de temas que tenemos que llevar. Sartuko dugu, pixak, hitzi gara badago hori ez da, arazorik horretan sartzea. Nik bai egingo nukena da ariketa bat, errealismo ariketa bat, jakiteko zenbat teknika ditugu, zelan egiten duten, eta zer bukatzen ditugu erabaki batzordean, noski nabarmentzen baldin baditugu gabeziak edo garatu bat dagoena, hori ikusiko dugu. Baina, azpimarratzea da esan da bezala, gabezi egin antolamendu plan orokorra dela, ezen beste gaiziak bat, zer egin daude, eskatzaile asko, baserrietan, obrak, zela biziko da, datozen delan horiek, gure egintza antolamenduan arabera, muga biak ditu gaur egun eta hori horietako bada. Baina, ez esan dako bat, ziren erantzun dizut, zanaz puntu behan dago da. Daukagun arautegiaren arabera erantzun da, eta horren landu behar baldin bada, proposamenak eta bat, horien lantzen joan daitezke. Kontua da, antolamendu osoaren modifikazio txiki batek ekartzen du prozedura ikusita orain dara zen alternatu behar izan duzan antolamendu berria, gure lana da indarrak batu, eta antolamendu hortan indarra batzea, benetan alik eta azkarren, antolamendu gaurkotu bat euki dezagun, horrelako gaiei erantzun horiena. Sí, nosotros estamos dispuestos a colaborar y bueno, trabajaremos con esa figura y a ver si podríamos modificar la realidad, estaremos ahí. Son compromisos que hemos adquirido y yo creo que hay que llevarlos a cabo con los medios que tengamos y con los plazos que nos podamos permitir, pero no podemos poner el horizonte, es un debe de luego. Mi esker. Bai. Estamos hablando de tiempo, plazos y compromisos. Estamos hablando de la pregunta del cementerio. Entiendo que va a ser muy difícil cumplir una fecha que
Pozten naiz, oso proposamen hona iritzez, ez dakit. Ze kabida daukan, nik nabarmentzea, orain arte neurri, zehazki euskalduna esaten da, neurri kautela bat egun eta hilarrian ezin genuen zer egin, eta horrek erabat balintzatu gaitu, horren jakitun bazinaten. Orduan horrek erabat balintzatu du, atzeratu du, badakigu zerban prozesu judizializatu baten aritzea, niretzat ona segiz izan dut, hemen gabenetik judizializatutako prozesu batekin gaude, ez orain dela aspaldi ireki behar komentzan bilagia, eta orain ireki gabe dago eta hain dago sargitzeko, orduan errealitatea horixe da, baina bai iritzi zatela oso ideia ona, irikitzea da, azken finean herritarrek daukatela jakindina da. Aspaldi erekita dago erekina, galdetuko diogu administrazio orokorreko teknikariari gaia zuzenean berak daramalako, eta nik egingo nukena da, astelehenean ospatuko dugu batzorde horretan, gaia landu, ikusi ze aukera dauden horako zerbait egiteko, komunikatiboki landu, herritarrei helarazi, data bat ordutegi ezberdinekin, adibidez, herritar ezberdinak juteko aukera izan dezaten, eta gaituko nuke, udaleko norbaitek agien eman ditzake hainbat azalpen, ezin da aurre ikusten dela, baina horixe, oso bide interesgarri dituzen. Así que, Australian, egiten behar dugu burua alina honen behar. Noski. Nik uste dut, Gauza bat ez duak eitzen. ez. Gero batu du, petxa bat, ematen zuan, zabor dago, gaiera dago. Horren beste zen, oso komikura behitutzat.